Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera eta hemen dakarkizuet bideo berri bat eta horrengo honetan azaltzen dator apur bat segaitik gustatzen zaidan Total War Warhammer jokoa, bai Total War Warhammer bat, bi eta etorkizunean aterako duten Total War Warhammer 3 eta antza denez datorren urtean aterako dute, agian udan edo udazkenarekin batera. Bueno, lehenik eta gain, esan behar dut, Warhammer Fantasy mahai jokoa gazteago nintzenean jokatzen nuela, eta Total War Warhammer nolabait esateko mahai joko ura figuratxoekin jokatzen dena, hemen gauza berdina egin ditzakezula regimentu ezberdinat mugitu, flankeoak egin, magiak erabili. Gero egia da beste Warhammer Fantasy jokoak daudela, Mordheim City of Dame esaterako, hor banda bat kontrolatzen duzuna, eta hor basoaz pertsonak jak eta bar hobetzen hemen gertatzen den moduan. Gero ere badago Warhammer Vermintide bat eta bi, eta hori izango litzateke Left 4 Dead zombie jokoen antzekoa, baina Total War Warhammer munduan sartuta. Gero ere badago Total Warhammer Fantasyrekin lotuta pirata antzeko joko bat, hau da, zuk erosten duzu itsasontzi bat eta pixkanaka dirua lortzen eta bataiak irabazten, itsasontzia hobetzen zoaz eta armak erosten dituz eta tripulazioa ere bai. Baina zentratuko gara Total War Warhammer 2 honetan. Lehendabizi jokatzeko modo asko daude, kanpaina moduak ikusten duzuen moduan jorratu alduzula lagun batekin joko berdina duena. Egia da azkenean jokoa bilakatzen dela nahiko astuna, fakzio ezberdinak egiten dituzten gauzen arabera eta norberak egiten dituen gauzen arabera. Bi kanpaina mota ezberdin daude, Bortizearen begia deitzen dena, eta hor ez dituzu fakzio guztiak erabili. Hor alto elfoak, musker gizakiak, elfo ilunak, eskabenak, vampiroaren kosta eta errege funerarioak bakarrik erabilditzakezu, eta helburua da ulzuan dagoen bortize hori kontrolatzea eta horretarako joan behar zarete zenbait ekintze edo misio egiten. Gero hemen badituzue zenbait eroe legendario ezberdin, eta gustokoena duzuenekin jolastu dezakezue. Gero hemen kontatzen zue apur bat arrasak dituen zetasun batzuk pertsonaiaren. Hau guztientzat da berdina, alto elfoken guztientzat da berdina, eta hemen ere berdina. Elfo ilun guztia daukate hemen informazio berdina, alto elfoak lau pertsonaiak berdina, eta Gero hemen agertuko da heroiaren irudi ezberdina, adibidez hemen Tyrion, hemen Morathi,
hemen Trench con la cobarde, eta bar, vale. Gero hemen agertzen da fakzioaren izena, hasierako desafioa. Eta batzuk jartzen dute erresa, zaila, eta zaila, baina ere guztiak daukate. Aukeratzen duzunaren arabera, edo oso zaila. Vale. Hemen agertzen dira fakzio bakoitzak dituen efektuak, esaterako. Tironen kasuak. Beste alto elfoekin erlazio diplomatikoak izateko, hogei aukera gehiago. Uneko 30 gutxiago Keineko tenpluan, eta errekluteratzeko garaian, hau da, zuk badauzu diru kopuru bat, baina aurrerago ikusiko duzuena. Eta joan berzera eraikuntzak eta bar hobetzen, gero ikusiko duzue. Eta adibidez, erreklutatzeko garaian, ohikoa baino turno bat gutxiago behar duzu. Gero, pertsonaren efektua. Mantenimendu kostea edo balio duten unitate ezberdinak balio duten mantenimendu kostea Uneko 50 gutxiago, eta reklutatzen dituzun unitateak Lozerreko itsasoaren zaintzaileak edo guardia Brontzezko 3. nivelan izango zenituzke. Gero, beste alde batetik, hasierako unitate extra. Kaso honetan izango litzateke setio makina bat eta Phoenix piko jameante bat. Eta orain, ikusiko duzue lehen txagoa saldu nahi dudana. Kargan pantailen ostean, azalduko dizkizue apur bat gutxi gora bera zuen kanpainaren eginkizun guztiak. Eta hori garrantzitsua da kanpaina aurrera doan bitartean, zer egin behar duzuen jakiteko eta abar. The seat of the Phoenix King must not fall. Finnobar has entrusted me to lead the counterattack. Join my cause, brave Assur, and together we shall overcome. The Druki cannot be allowed to despoil the sanctity of Ulthuan. Draw your weapons, and by Assurian's will shall we prevail. Bale, hemen azaltzen da pur bat jokoaren mekanikak, nola elfoen influentzarekin zure erlazioak eta bar hobetu ditzakezun beste fakzio batzuekin. Bale. Eta hemen agertuko zaizkizue misio batzuk, eta hemen zer egin behar duzuen misio bakoitzean, esaterako hemen. Esaten dute Lozerren eraiki behar duzula edifizio publiko bat, eta hori egiten duzunean, balortzen duzu 500 altxor gehiago. Vale. Hemen klikatzen duzu eta atzen zen Lozer. Orduan. Hemen da daukazuen urre guztia. Hemen txanda bakoitzean irabazten duzuen
urre guzti ikusten duzuen moduan, hor agertzen dira kontu guztiak, jasotzen dituzun diru basikoak dira 2500. Impostuak edo zergak 520, guztira 3020. Hori alde batetik. Baina gero noski armada bakoitzak mantenimendu behar du eta diru kopuru bat behar dut txanda bakoitzean, tropak eta bat ez aldentzeko. Kasu honetan daukagun armada 1119 diru balio du, beraz hori guztiari kentzen zaio. Bale, hori alde batetik. Beste alde batetik, hemen daude edifizio ezberdinak, esaterako hemen Lozer, elfoen aldea. Zergak jasotzen duzuna monolitoaren fragmentuak bat, orden publikoa gehiru. Ernatzeko edo lurraren askundea gehiamar. Edifizio bakoitzaren zergak gehi 130 gehiago. Ingresoak gehi 15. Bi espazio gehiago, edifizio espazio gehiago ematen ditu. Eta gainera horretaz aparte guarnizioa ematen dizu. Hau da, imagina dezagun tironekin gaudela urrun eta erasotzen digutela. Orduan horiek izango lirateke gure hirian ditugun tropa. Kasu honetan, bi unitate yelmo plateatuak, bi joezeko espatariak, 4 arkero eta 4 lozerreko gauzatxoak. Eta hemen dago apur bat informazio gehiago. Eta edifizioak hobetzeak, kasu honetan, hau diru kantitate bat balio du, kasu honetan 2000. Gero edifizioak hobetzen zoazen bitartean, unitate ezberdinak izan ditzazkezu, eta hemen poblazio behar duzun excedentea, eta hemen zenbat txanda behar dituen eraikin hau eraikitzeko. Eta hemen ikusi ditzakezue eraikin ezberdin bakoitzak egiten dutena, eta hau bakoitzaren arabera egin dezake pentsatzen duena. Claro, dago aukera bat, bale, eta berri ematen badiozu aukera hau desblokeatzen duzu, bale. Orduan, hemen daukagu Tyrion. Mantenimendua 150. Hauek 63. Baina batailetan parte hartzen badute eta bizirauten badu unitateak, nibele igotzen dira eta orduan garestiagoak dira. Eta da, mantenimendu 63, 59, 150, eta 175. Beste alde batetik, hemen agertuko lirateke, kasu honetan hiri ondoan gaudenez, txanda batetara rekrutatu ditzakegu 300 altxorgatik eta mantenimendu koste honekin ditugun unitateak, eta gero pizkanaka unitate hobegoak izaten ditugu. Beste alde batetik hemen daukagu diplomazia. Hemen agertzen dira orain arte ikusten ditugun unitate edo fakzio ezberdinak. Zenbat eta mapatik gehiago mugitu, fakzio gehiago gertuko dira. Gero hemen ikusten dituzue fakzioaren erlazioak, adibidez tiranok. Eta hemen jartzen zkizue
aukerak, kasu honetan, akzesio militarra, defentsiboa, eta bar, eurak zuei ordaintzea eskatu aldiozue, edo zuek eurei ordaindu aldiezue. Zenbat eta hau berdeagoa izan, aukera gehiago, konfederazio bat egiteko, eta hori oso garrantzitsua da. Hemen, kanpainaren objektiboak. Ritual guztiak egin eta azken bataila irabazi. Edo fakzio hauek guztiak suntzitu. Teknologia. Hau entzun da momentu bat, hau desblokatuko dela, eta honek hobetzen dituzte tropen habilitate guztiak, uneko 10 indarrari, eta bar. Elfoek daukaten beste gauzatze bat, hemen erritualak, balio duten diru kopuruak, eta hemen ematen dituzten onurak eta bar. Eta hemen, euki behar dituzu zenbait edifizio gauza hauek lortzeko, eta hauek garrantzitsuak dira, eta hemen behar duten itxateko, behar dituzun txandak erritu hau desblokeatzeko, eta hemen efektuaren iraupena. Beste gauza bat da, kortearen intrigoak, hemen jartzen dituzue nahi dituzun fakzioak, eta jarri alduzu hobeto eramatea edo okerrago eramatea. Eta egiten duzun aukeren arabera, fakzio batekin erlazioak hobetzen badituzu, agian beste fakzio bat da erlazioak hobetu dituzunen etxaiak, edo orduan zirekin okerrago eramango da. Eta bar. Gero hemen kaineko espatarena. Etorri barko ginateke kasu honetan honantza irla honetara, eta euki beharko genuke templu berezi bat. Hemen, adibidez, hau ez ona da, gia induzu mugimendu guztiak ez daukazu zer eginik, orduan ematen duzu hemen. Eta desagertzen dena hemen txandapasea egiteko. Hau, kanpainaren aldetik. Mortal Empires da berdina, baina fakzio guztiak erabila dituzu. Karga hauek batzutan nahiko luzeak egiten dira. Beste alde batetik, badituzu bataiak. Aventura bataiak, hauek ere kanpainan jolastu aldira. Baina, kanpainoetako bataiak hemen ere jokatzeko aukerak dago. Adibidez, hemen aukeratu alduzu zailtasuna kanpainan ere bai. Erraza, normal, zaila, oso zaila edo legendario mota. Legendarioan, adibidez, batalla gelditzen baduzu, ezin dituzu tropak eta modu geldo batean borrokatu. Zenbat eta zailago, aukera gutxiago ez nuke esango. Baina zailtasun gehiago irabazteko unitateen morala eta handiagoa delako eta Gero adibidez, jugatzen zezu Warhammer, eta gustatzen zaizkizu zure fakzioen gustokoen artean, bataiak zure erara
egitea. Hemen agertzen dita unitate guztien balioa urretan, eta gero esaterako, hemen kentzen duzu, jartzen duzu printzesa. Eta hemen daude unitate, kasu honetan printzesa honek duen, eraman dezake zaldi bat 200 urre gehiago puntu baliotu da. Orduan hemen gehi 200. Gero, habilitate ezberdinak. Objektuak, eta egin duzu zure armada nahierara azalpen moduan. Hau klikatzen baduzu eta hemen unitateak hobetzeko eta ere urrea kontsumitzen du. Slot hauetan edo libre dauden toki hauetan jarri alditzakezu unitateak. Kasu honetan izango litzateke 20raino. Hemen, etxea izango litzateke unitate ezberdinen informazio guztia. Hemen aukeretan, kasu honetan batai izango litzateke segada bat. Eta hemen segada hori egiteko dauden mapa ezberdinak. Hemen aukeratu aldituzu jokatu nahi duzun bataia modua. Segada bat, setio bat, bataia normal bat, toki estu batean, asentamentu txiki batean, edo bataia subterraneo bat. Gero, bataiekin jarraituz, hemen dago bataia multijugadorea, beste pertsonatxoekin jokatzeko. Hau lagunekin jokatzeko oso ondo dago, zu sortzen duzu bataia bat, hemen eman da, jartzen duzu izen bat, eta nahi baduzu jarri dezakezu kontraseina bat, eta orduan kontraseina hori daukaten pertsona ekarri jolastu dezakete. Eta hemen bataia begirale moduan ikusteko eta eman gauzatxo ezberdinak. Gero bataietan dago bataia azkarra. Hemen da gidaz jokatzeko 4 versus 4. Kasu honetan ematen dut partida bilatu, ni beste gizaki baten kontra. Gero beste aukera bat, gero markadorea gauzak dira. Hemen zauden postua eta kasu honetan lehenengo 100 jokalari onena. Gero badituzu bataien errepikamenak, gauzak hobetzeko eta bataia zinematikoak egiteko. Gero. Eta azkenik daukazu laboratorioa. Eta hemen jolastu dezakezu unitateekin eta proiektil gehiago izatea, ematen duzu, penetrazio gehiago izateko ematen duzu hemen. Odol gehiago edo gutxiago. Eta hemen ikusten duzuen moduan unitate gehiago izan ditzakezue eta lagunok, hau izan da gaurko bideoa, espero gustoko izan zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur!